Bale, bai, listo, bale, parkatu, talde bat faltazan pagasarri bide, hemen zaudete, listo, txalo bero bat bereientzat, bizka berandu iritsi direla. Baina lasai, zu. 2 minutu ez da zer gertatzen, berez puntual. Batzuentzako puntual iritsi zarete, bale? Hemen baldin bazaudete da finalista zaretelako, bale? Lehiaketa baten parte hartu duzulako, ez da? Liburu gaztea, book trailer lehiaketa horretan. Liburu zerrenda bat izan duzue, libururen bat aukeratu duzue, bai banaka, bai taldeka, ez? Eta trailer bat osatu duzuen. Eta finalista zarete, beraz, zorionak. Gauzariak jasotzeko momentua iritsi da. Bueno, tira, hasi baino lehen. Hementxe dakaguz Isaac Amezaga, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendari nagusia, eta Alex Gurrutxaga Galtzagorri elkarteko zuzendaritza batzordeko kidea. Eskerrik asko, zezegui eskerrau posible da, beraz, txalo bero berientzabe, bai? Tolan bezue berotu egitzen zaze, oso ondo. Gero, gonbidatu bezala be, hemen daz, Xavier eta Martin Etxeberriak gidoilariak eta Sanbi ilustratzailea. Ze beraien libururen bat irakurri dozue. Eskerrik asko be bai, Azkuna zentroari, urtero, hau posible egiteagatik be bai. Eta, por cierto, ekitaldia streaming bidez gabiz retransmituten. Kamera hor dagoela usteot, venga, hemon buelta eta agurtu horra gora, bale? Ze agian gure ikastetxetik be, badabiz hau jarraitzen, beraz, eskerrik asko, streaming bidez be, hau jarraitzearen, sari banaketa hau, jarraitzearen. Laugarren urtea da, ja, ilusioa banatzen. Euskeraz ilusioa banatzen, laugarren urtea zuek, euskeraz irakurtzen, trailerrak egiten eta gero, saria jasotzen. Eta eskerrik asko, Bizkaiko Foru Aldundiari be bai, hau posible egiteagatik Bizkaian, laugarren urtez. Guztira, 90 book trailer aurkeztu dira lehiaketara. 1.300 ikasle inguruk parte hartu dozue, liburuak irakurriz landuz, eta book trailerrak sortuz. Beraz, eskerrik asko, ze urtetik urteak gero ez da gehiago animatzen zarete. 2 sari nagusi daude, ados? 2 sari nagusi, epaimaikidin eskutik. Batetik, ikastetxen kategorian, DBH bat eta 2 mailen artean, sari bat, eta DBH 3 eta 4 mailen artean, beste sari bat. Baina, publikoaren saria be badago. Publikoaren saria, hor, boska bidez erabakitzen dana, eta ikastetxe eta norbanakoen kategorian, boto bana emateko aukerarekin erabakitzen da hau. Guztira, Bizkaia eta Gipuzkoa kontuan izan da, 1.050 boto jaso dira. Eta hau etxek izan dira, aurtengo liburu proposamenak, DBH bat eta 2 kategorian, Limbo Planeta, Deiabu Konpainia eta Paula Estebezen eskutik, eta Elkar argitaletxearen eskutik. Bestetik, Anastasini Zirkua, Miren Amuriza eta Malen Amenabarren eskutik, eta denon artean argitaletxearen eskutik. DBH 3 eta 4, Alaia Martin eta Udane Ansa, 1545 argitaletxearen eskutik, eta MO, behi euskaldun baten memoriak, Peio Varela eta Juan Suárez, itzulpena Asun Garikano, Bernardo Artxagaren eskutik, eta Elkar argitaletxearen zigilupean. Eta, urtero bezala, badakizue bai, eukitzen dozuela zerrendatxu bat, ezinbestekoen zerrenda hori, eta bertatik be, aukeratu ahal izan dozuela, libururen bat, bai, eta aukeratzen dozu urtero, beraz, oso ondo. Bueno, ja, listo. Hasiko gara ja sariak banatzen, bale? Dinamika oso erraza izango da, bale? Nik esaten dudanean norden irabazlea, ikusiko dugu bere book trailerra, ok? Book trailerra eta gero nik esango dut nork emango duen saria, eta saria emango da bena igoko da. Ados? Eta gero esango dugu, bai, eta orain datorrela taldea. Bale? Zuek nerviosos jartzeko eta inorrez igotzeko eszenatokira denpora baino harinago eta hori guztia, bale? Ja, koreografia ja buruan sartzeko, bale? Bueno, orain bai, publikoaren saria. Bueno, esan bezala, sari hau boto bidez erabaki da, ikastetxe eta norbanakoen kategorian boto bana emateko aukerarekin, eta aurten, nobedadi, Bizkaia eta Gipuzkoan sari bana banatuko dugu, ikastetxen kategorian boto gehien dituzten talden artean. Eta Bizkaian, ikastetxen kategorian publikoaren sariaren irabazlea 51 bozkarekin da Naia Gorka Jaizata Estefani taldea, Astrabudua BH ikastetxetik eta Archipelagoa komikiari buruzko book trailerra egin dute. Bueno, txalo bero bat! Ze ondo!
Ai, zelako sorpresi ez da, pospozik eurak. Bueno, orain ikus dezagun beraien book trailerra eta ondoren saria banatuko dugu. ko urtarrilaren 12an, bapatean den aldatu zenean, lehen olatua iritsi zenean, tsunami erraldoi bat. Batxarra hasiko da bihar, Euskal Ugarte guztietako ordezkariak bilduko dira. Orain arte neutralak izan gara, baina gudaroste bat sortzaren alde daude batzuk, Ipar Afrikako ligaren beldur dielako. Bai, eta zurazal kolorea dutenei txarto behiratzen diete. Ei, larrubeltza, kendu zure eskuzikin neska horren gainetik. Horrek ez dauka graziari! Kontu zer diozun, eibarko soldadua naiz ni. Eta soldadu gisa, justizia bermatxara zure zeregina! Laguntza! Nizar lagundu jazu, soka hau gure gainetik kentzen. Jare geldi egon, etxungo gaituzte. Ipar Afrikako ligakoek gure tzain nagusiak dira. Ezin gara jetaz fiatu! Itxasora llegatu behar gara. Gurazki laberinto honekin ikusiko gaituzte gula. Traidore batzuk zarete! Eta saria zein da, esango duzu, saria da escape room baterako pasea eta 100 euroko bonua liburu eta diskotan gastatzeko saria hau Ales Gurrutxaga Galtzagorri elkarteko zuzendaritza batzordeko kidak emango du, igo dadila, Ales? Tira, publikoaren saria hementxe dago, Ales. Tira, eskerrik asko. Eta orain bai, igo daitezela sarituak Naya González de Francisco, Gorka Lorente Rodríguez, Jaiza Díaz Domínguez eta Estefani Arias Suárez. Bueno, zorionak. Zorionak kuadrilla. Ze, esan biharra dakat, nik ez duten, venga, guazen book trailerra ikusta zuek esan duzu, ez, baina zergatik superpolita bada? Zorionak oso lan polita egin duzu, Por cierto, nik ere funkoak kolekzionatzen ditute, ikusi dut hori Indiana Jonesen funku, bai? Nitakaz pilloat funko. Barkatu, segi. Posi zaudete? Bai, oso pozik gaude. Baia lortzen duzuen escape roometikan ateatzea hori dana, Bai, ez da, jungo zarete guztio batera, ez da? Oso ondo. Eta amentxe, jaso zuen saria zuen diplomatxua, hortxe, eta amentxe Ales Gurrutxaga, hitz batzuk esateko prest. Bi hitz bakarrik egun denoi, ongi etorri. Batez ere eskerrak emateko, Galtzagorri izenean, batetik Galtzagorri erakundeari berari, elkarteari berari, Galtzagorriko langileei, eta noski aldundiari, hau posible egiteagatik, eta zuei denoi parte hartzeagatik. Nik uste liburuak horre goten dira, geldirik beti zain, norbaitek hartzeko, liburu bat geldirik baldin badago, ez da ia ezer, eta horrelako zerbaitek bizi ematen dio liburuari, gure gizarteari, eta bero egiten du, baina goiz eder bat ere ematen digu, pentsa. Segi holaxe, liburuak mugitzen, bideoak egiten, elkarrekin gauzak egiten, liburuak partekatu, bideoak partekatu, eta idazleak eta ilustratzaileak tartean direnean ere. Archipelagaren sortzailea daude, kaixo. Holako momentuak bizi ditugulako, beraz, zorionak denoi, eta eskerrik asko. Argazkitxu bat aterako dugu, diplomarekin, eta ja, listo. Ia, jarri, baina, hola, horra begira, bai. Holaxe, oso ondo, zoragarri. Iepa, esan book trailer. Listo? Bai? Listo? Oso ondo, txalo bat, zorionak. Eskerrik asko, Ales. Jarraitxuen gau, epaimaiaren sariarekin, DBH bat eta 2 kategorian. Esan bezala, epaimaiak 2 sari nagusi hautatu ditu, DBH bat eta 2 multzoko book trailerrik onenarentzat eta DBH 3 eta 4ko onenarentzat. Saria zein da? Abentura txangoa eta 250 euroko bonua, liburu eta diskotan gastatzeko. Eta finalistak hauetxek dira. Maigitarrak Elorrio BH-itik ezekien liburuaren trailerrarekin nun daude? Maigitarrak? Hortxe, kaixo? Naya, Gorka, Jaiza eta Estefani, ostia be? Amen, zeu finalista, Astrabuda BH-itik, Archipelagoa liburuaren trailerrakin, badakigu nuntzaudeten, kaixo. Eta beste finalistak, Tximitxangak, Abadino BH-itik, Archipelagoa liburuaren trailerrakin, nun daude, Tximitxangak? Kaixo, bale, oso ondo. Borain, guazen ikustea zuen book trailerrak.
Ezekiel. Hau, Ezekiel da. 14 urteko mutil bat. Etxean, arrebarekin eta amarekin bizi da. Horren ondorioz kaos bat dela pentsatzen. Kuadrillakoak Ola, Etxe eta Leon dira. Eta Ezekieli asko gustatzen zaio Elena. Olari asko gustatzen zaio pleian jolas, eta neskekin asko dago. Etxe oso izila da, eta oso gutxi dakite beraz. Eta bukatzeko Leon oso lagun ona da, baina gehienetan oso. Azkenean, berarekin apustu bat egitera ausartu da. Irakasleak talde lanean Elenarekin jartzeko esan dio, eta bere etxera joan da plana aurreratzeko. Leonek motocross lasterketa izan du, eta ikustera joan dira. Azkenengo momentuan Maria eta Leon daude aurrezatu. Zer gertatuko da? ko urtarrilaren 12an, bapatean den aldatu zenean, lehen olatua iritsi zenean, tsunami erraldoi bat. Batxarra hasiko da bihar, Euskal Ugarte guztietako ordezkariak bilduko dira. Orain arte neutralak izan gara, baina gudaroste bat sortzaren alde daude batzuk, Ipar Afrikako ligaren beldur dielako. Bai, eta zurazal kolorea dutenei txarto behiratzen diete. Ei, larru beltza, kendu zure eskuzikin aneska horren gainetik. Horrek ez dauka graziari! Kontu zer diozun, Eibarko soldadua naiz ni. Eta soldadu gisa, justizia bermatxa da zure zeregina! Laguntza! Nizar lagundu jazu, soka hau gure gainetik kentzen. Jare geldi egon, etxungo gaituzte. Ipar Afrikako ligakoek gure txain nagusiak dira. Ezin gara jetaz fiatu! Itxasora llegatu behar gara. Gura aski laberinto honekin ikusiko gaituzte gula. Traidore batzuk zarete! Garai batean oso bestelakoa zen hau guztia. Bagenekien planetak ez zuela gehiago jasan. Kalteak eragiten ari ginela. Klima aldaketa zetorrela. Dena istriborera, Nizar! Baina kezkak astu nahi genituen denok. Ondorengo belaunaldien kontua izango zela pentsatzen genuen. Zur esan dira, zer diozu, zer esan dizuna? Zuka babes akote esan dira baino gehiago. Erritmo hartan betirako jarri genezakela uste genuen. Lagundu! Lagundu! Lehen olatua iritsi zenean, erabat ustekabean harrapatu gintuen. Nizar itxartu! Nizar itxartu! Zaudeti! Baude, uratu herria. Lehen olatua iritsi zen bezala, beste bi iritsi ziren, eta horrela, artxipelagoak sortu ziren. Bueno, hauetxek dira finalistak, Eta lehen esan dut, artxipelagoaren sortzaileak hemen daudela, eta beraiek entregatuko dabe orain saria, ze bi taldek egin dozu artxipelagoaren inguruko book trailerra. Igo daitezela esenatokira mesede, Xabier eta Martin Etxeberria anaiak, eta Alex Zanbi, artxipelagoaren sortzaileak. Kaixo! Bueno, eta orain irabazlea emateko momentua iritsi da, bikiak dira. Bueno, bueno, DBH bat eta bi multzoan sari nagusia Tximitxangak taldearentzat da, Abadiñoti datorren taldea. Etorri gora! Entregatzeko, hementxe dakazue sariak, diplomatxuk bai, oso ondo, bueno, zorionak, Abadiño, bueno, gaina, zuek etorri zarete, 11etan hasten bagine, zuek 10 herritako ja hementxe zeudeten, oza, superformal. Ze pozik zaudete?
Oso pozik ez da. Jo, ikusi hor, aktoretza modun eta oso naturalista, gero zera nazta dozuen dana ez, irudiekin, eta nor izan damen zuzendarixe edo, zer? Danon artean egin dozue? Bai, igarten da, oso talde kohesionatua zaretela, zorionak. Bueno, 250 € saria, txangotxu bat, abentura txangotxua bez zeuentzako, abadinon badakazueneko abentura, egia zan, baina, bueno, seguru disfrutatuko dozuela. Hementxe, jaso zuen zarixe argazkitxu bat aterako dugu bai? Bueno, asko zarete, igual jarri, bizkat, ikastetxin eta zelan jartzen zazea argazki ateratzeko, Sobria, hortxe, eta orain pose bizkat, argazki ateratzeko, oso ondo. Bueno, irakurriko dut bitxartin, bale? Epaimaikidik zer esan daben zuen lanagatik, bale? Archipelagoa lanaren irudi berritzaileak dakarzkigu lan honek, eta irakurketa maila ezberdinak aurkezten ditu. Ohikoa ez den ikuspuntutik kontatzen du, antzezpen berri eta pasarte erakargarriak erakutsiz, irudien konposak eta bizia eta beratxa, antzezpena, irudi estatikoak eta testuen eta irudien arteko edizio fina, eta antzezpena bera ere landua, eta book trailerrean sartzen laguntzen digu. Errimo dauka, jakin mina pizten du, eta erakargarria da. Oso ondo. Eta Etxebarria nahi ebe, zozer esan nahi dabe? Zuzein za, Martin edo Xavier? Martin, esan. Bueno, lehen da bizi zorionak guztiei, eta parte hartu bezuten guztiei. Egia esan, bueno, ilusio egiten digu archipelagoa aukeratu izana. Guk oso maitea dugun liburua eta proiektua da, gaina lehen da bizi soinu fikzioa izan zen, orain komikia, premier bezala aurreratzen dizuegu, orain ingelesez ere argitaratuko da estatu batuetan orain ekainan, eta, bueno, Euskal Archipelagotik mundu zabalera zabalduko da, eta gaina, Alex, Xabi eta Irurok orain egea proiektu batekin archipelagoa bera marrazki bizidunetara eramateko. Espero dugu 2027 amaieran, bueno, kontutan hartuko dugu, zuek egindako book trailerra, no eski, danok egindakoa, baina, hortan gabiltza. Beraz, bueno, zuek ere beste bide batzuk egiten dituzuen, eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko Naia Amutxastegi aurrekotxea, Markel Arrieta Alzola, Aiora Atutxa Larrazabal, Intza Fernandez Morato eta Lier Ule Pelaez, eskerrik asko zeuei, eskerrik asko parte hartzaiei, eta listo, bueltatu zinke, zeuen lekuta. Bale, Bueno, jarraitxuengo, bale? DBH 3 eta 4 multzoarekin, epaimaiaren sariarekin, DBH 3 eta 4 multzoarekin, bale? Finalistak dira, Arranoak San Nikolas ikastolatik Niñan liburaren book trailerrarekin, nun daude? Nun daude? Hementxe, nire neskak, zeuepe formalak. Harin etorri zazen. Itxasargiak Larramendi ikastolatik beste gu liburuaren book trailerrarekin. Itxasargiak nun daude? Hementxe. Zuek hasieran atzin jarri zazen, da gero aurre ekarri zaitxue. Eta Pagasarribide 2. Pagasarribide Sherlock Holmesen abenturak liburuaren book trailerrarekin. Hortxe atzin, ez? Hor zaudete. Edo? Bai, ez da? Oso ondo. Bueno, ikus ditzagun book trailerrak. Ibrahim Abalde Ginean jaiotako umeendiakoa da. Bere familian hainbat dira, naiz eta bere aita gaixorik dagoen. Baina, zenbat denbora falta ote zaio? Bere anaia arrebez inguratuta dago. 13 urterekin bere bizitza konplikatzen hasi da. Izan ere, etxetik alde egin du bere familiaren bizitza hobetu dadin. Bere anaia txikiak alde egiten du etxetik eta egoerari aurre egiteko milaka leku, tortura, bakardade, min eta beste hainbat esperientzia bortitz biziko ditu, bere potentziala zein den erakutsiz. Norantz abiatuko da? Zenbat sufritu beharko du? Bere familia berriz ikusiko du?
Uste duzu ezagutzen duzula. Izpiluan ikusten duzun hori bakarrik naizela. Bakarrik nengoenean ez nintzen inor. Orain haiekin nagoela beste norbait naiz. Sekretuak lortu ditugu, baina sekretu berberek zuntzitu gaitzakete. Ez da guri buruz hitz egiten dutena. Guk geure buruaz dakiguna da garrantzitsuena. Laguntza behar duzu. Bai. Tori mutiko. Zerrik asko. Zatoz nirekin lan egitera. Ok. Alo? Zure anaia Lazane joan egin da. Alazane, zer galdu zaizu Libian? Nire anaiaren bila joan behar naiz. Agur. Laguntza, mesedez. Bezalako generako tokia. Eman dirua! Ez dauka! Eman dirua! Ez dauka! Nola ez? Honekin nahiko da. Eskerrik asko zure historia kontatxegatik, gai. Zuri. Esan Sherlock Holmes, txartoneukan apuntata, zan minan, baina konturatu naz aziratik erute zan, baina zinean moztu, baina bueno, dala, parkatu, Jarraituko dugu, hauetxek dira finalistak, eta sari hau Isaac Amezagak banatuko dau, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendari nagusiak, igo dadila, txalogero bat, Isakentzako, eskerrik asko Isaac, bai, lagunduko dutut, bai, hemen dago sobretxoa eta gero, bai, bakoitzari bana. Bai, lagunduko dizut, bai. Oso ondo, bale. Bueno, eta DBH 3 eta 4 multzoan sari nagusia Itxasargia taldearentzat da. Asier Mendozak idatzi eta Iban Matak ilustrautako beste gu liburari buruz egin duten book trailerragatik. Non daude? Amen! Jo, zelako pasoti, Amen, zorionak. Bueno, Isakek emango dotzue, hortxe saria. Zorionak, amen. Hau bat zeutzako, beste bat zeutzako, zoriona guztioi. Ia, hortxe, tak. Ia, amen, zorionak. Zu, baina zelako efekto espezialak. Nila flipa enjot, zeuen book traileraz. Nork egin du montaia edo zer? Beñat, zu izan zara muntak egin da bena? Bai, Ismak eta nik egin dugu... Ismak eta zu. Ideiak hartu eta nik atxean egin dute... Baina zu, DBH 3 eta 4 ze? Bai. Bale, ondo, ostras. Guau, Oso profesional eta, bueno, historia nola landu zuen eta guztia, osea, zoragarri izan da. Epaimaiak esan du, oso lan ona egin dozuela, zuzena, azkarra, iradokitzaia, bizia, erakargarria, edizio lan borobil eta profesional kutsuarekin. Totala. Eta temperatura ezberdineko irudiak abieziaz elkarlotuak eta soinuarekin bikain josiak, testuak argita garbi azaltzen dira, jakimia pizten dute eta irudiarekin ederto lotzen dira. Oso ondo josia dena. Eta Isakek be hitz batzuk esan nahi dauz, ez da Isak? Eta gero argazki aterako dugu, bale? Zueko nentzun. Bueno, egunon guztioi. Lehenengo eta bat, zorionak eta eskerrona ekitaldi hau posible egiten dozuen hori, ikastetxei euregi bere bai, gurasoei bere bai, baina batez bere, zuei guztuei, zuei zertete protagonistak. Zer esango dut. Batzutan, euskera bizi berritzen prozesuak ardatz asko dekoz, ez? Eta hezkuntza mailan, umeak eta gazteak sari ardatz nagusia.
Zuen eskuetan, gainkarga handirik izan barik, zuen eskuetan dago euskeran etorkizuna bere, ez? Nik zuen edadeko ume badeko tetzean, badaki zer dan hori, eta batzuetan gitxigaz asko egin aldo zue. Asko egin aldo zue. Beraz, segidu irakurtzasuna sustatzen, segidu euskeraz sortzen, eta aurrera. Ondo, eskerrik asko Izak. Argazkitxoa daterako dugu, guztio batera, bale? Jarri erdian, Izakekin batera, argazkitxoa ateratzeko. Hauxe da Itsasargiak taldea, Beñat Basterra Jaio, Unai Egino Arrieta, Kepa Goikoetxea Lorriaga, Eder Rebolledo Garzia, Peru Arana Golzarri, Ismael Murillo Ponce, Peru Erkoreka Gondra, sorionak irabazlei, listo, bueltatu zenke, eskerrik asko Izak, mi esker danoi. Eta, bueno, hauxe izan da, gure sari banaketa. Datorren urtean be, lehiaketan parte hartzeko aukera eukiko dozue, ikasturte hasieran zabalduko delako izena emateko epea, bale? Informazio guztia laster eukiko dozue, liburu gaztearen webgunean, ados? Eta, bueno, inorke irakurtzen hasteko gori baldin badauka udarako, badakizu ondartzan juten gazenin, eta hortxe egoten gazenin toaian amakan, eta, bueno, igual zuek amaka ez dozu erabiltzen, nik amaka erabiltzen dut, bueno, irakurtzen hasteko aukera ebe badakazuela, bale? Ametxe dakazue zerrenda, DBH bat eta bi kategorian, medium, Xabier Etxeberria, barriro zeuepe, Xabier Etxeberria eta Martin Etxeberriaren eta Iñaki Olgadoren eskutik, Elkar argitaletxearen zigilupean, aurpegiak, Amaia Teieriaren eskutik, Albert Dania argitaletxearen zigilupean, DBH 3 eta 4 kategorian, Euri eta Ateri, Alaine Agirre eta Yolanda Moskeran eskutik, Elkar argitaletxearen zigilupean, utzi kontatzen Lauri Holtz, itzulpena Inoa Mendiluzeren eskutik eta Txalaparta argitaletxearen zigilupean. Bueno, esan biharra dakat. Guztiz bukatu baino lehen finalista izan zaretenok ere saria badakazuela. Idoia, etorri mesedez azafata lanak egitera? Venga, hau da Idoia gure lankidea, txalobero bat Idoiarentzako. Baize, hementxe dakagu zuentzako bebai, liburu batzuk eta diploma batzuk bebai. Beraz, bueno, igo daitezela finalistak esan zareteno, venga, igo zaitezte? Bai, venga, igo. Eta gero guztiok argazki aterako dugu, baina ordenean juteagatik eta, hortxe, Bai, danok aterako dugu familia argazkia, baina, bueno, finalista esan zaretenok eta ez dozunok saririk irabazi, etorri lehen amendik eta Idoiak emango dotzue zuen saria, bale? Oso ondo. Bale, amentxe, ordenan jongo gara, ez da? Pagasarri bide. Hortxe, zegoentzako sari, eskerrik asko parte hartzearen, oso lan politak egin dozu ez, mil esker. Hortxe, zelako ordenauk, Arranoak. Harry Potter. Hagrid Bizkaieraz egiten dau, Harry Potterren, bai? Eskerrik asko parte hartzearen, eskago oso lan polita egin dozu ezuek be, mil esker. Pasa. Bueno, ja, ez dakit esenatokian guztio sartuko garen. Oso ondo, etorri. Listo ez? Dena banatuta eta bebai, Isak, Ales, Etxeberria, Sanbi, igo zuek be esenatokira. Eta familia argazki bat aterako dugu, denon artean. Irakurtxakazu. Ez. Bale, ba. Baixe bez, holan. Bale, barrura gozartu. A ber, bestelan nire ondure betorri, Amen, hortxe, ane gartiburu modun. Oso ondo, venga. Bale, hortxe, batzu belauniko zueko oso ondo. Bale, holan, altura desberdina, profundidade moteko, ez da sakontasune. Bueno, eskerrik asko guzti parte hartzeagatik, mil esker. Hortxe, bai? Book trailer, bai? Listo? Oso ondo. Venga, batxalo ero bat zegoentzako, mil esker parte hartzearen. Eskerrik asko, eta ia datorren urtin be, animaten zazen, Zora garrixak zazeta. Eskerrik asko da noi, mil esker. Eta listo, bukatu da? Datorren urtera arte?